Kaixo, Nerea naiz eta gaur azalduko dizuet nola etxean modu seguruan garbitu behar da asmatikoa bazara. Lehenengo, asapiezea bat hartu behar dugu edo mopa eze bat, erabiltzea gomendagarria da. Plumeroa, hautsa, airean altxatzen duelako eta horrek arnasketa arazoak sor ditzake. Asapiezeak hautsak harrapatzen ditu. Bigarrenik, beti goitik bera garbitu behar da. Lehenengo apalak eta altzari altuak, eta gero mahaiak eta azkenik lurra. Altuenak, mahaiak, guztia altzatu behar da eta guztia garbitu behar da. Eta azkenean lurzorua. Horrela, hautsa berriro gainazal garbietara ez dezaten eror. Azkenik, hautsa airean saihesteko gomendatzen dizut. Leihoak pixka bat irekitzea. Beste gomendagarri bat da ere mugimendu leunak eta txikiak egitea, hauts guztia harrapatzeko. Eta azkenik, aspiragailua erabiltzea ahal bada. Horrela, garbiketa eraginkorragoa eta osasuntsuagoa izango dezakegu. Mil esker.